Hemen gauza eraiketak esan dugun bezala, bai? Bi modutara. Estimazioaren bitartez egingo dugu parte bat eta ahozko problemak landuz. Problemen atalean, gero, beste gai baten, beha salduko dugu hau, baina alanda benik dokumentu bat igoko dut, da gia bat bezala, jakiteko ze motatako ahozko problemak egin, segun ze edade daukien, metodo bat da. Bai, gure badozu erabili, gure badozu ez, hori ja, eh? Baina, bueno, ideia bat eukitzeko, bai? Baina, bai, estimazioa, ba, nik bi baldin badauzkat, eta zuk bi ematen badizkidazu, ze madauzkat, eta pau ingo dugu, bai? Eta beraiek estimatu behar dute, eh? Jo, ba, emun nintxe moztazu, euki behar dut bi baino geixau, ez dakit zenbat, baino geixau. Esaten badute, gitxi hau dekela, edo berdin, ba, gure dago esan pixka kantitatearen asunto ez daukiela oso ondo barneratuta. Bai? Ze ez dauki ez eta jakin beharrik exaktamente laudeko zuzela. Baina bai, gehiago dituzula. Bai? Eta gero beste zer bat izango litzake, regletak erabiltzea. Bai? Bai, regletak erabiltzeko, eta bai, edozein ekintza matematiko diseinatzerako orduan, saiatzen garena da Brunnerren teorian oinarritzen, bai? Brunnerrek esaten dago edo zer gauza ikasteko ez bakarrik matematikak, hiru pausoak hauek jarraitu behar direla. Ekintza bat egitea, hau da gure kasuan izango litzatekeena manipulazioa, baina bueno, jolas bat edo izan daiteke, edo kasu honetan hau. Irudikapena, bai, hemen kasu honetan estimazioekin irudikapen hori ez dugu egiten, baina bueno, posible da umeari esatea berak irudikatzeko bizi izan duena. Eta azkenik hizkuntza matematikora pasau, dala guk nahi dugun hizkuntza ikastea, bai? Orduan, bueno, erregletak erabiltzerakoan, bueno, hemen ikusten duzuen moduan, oa da talde bat, no, penintxunaldian eta nahiko indar daukien, eta dabizena da saiatzen algoritmo tradizionalak alde batera izten eta deskonposaketaren bitartez egitea dana. Honek egia da, behar duena da jarraitasun bat. Oso ondo egongo zan, bost urteko gelan itxi beharrean regletak, ba, lehen hezkuntzan ere jarraitzea, bai? Baina, bueno, guk azkenean, gure kurrikulunak esaten da bena da, 10 arte ikasi behar dutela, bai? Ba, ikasiko dutena da, 10 arte deskonposaketaren bitartez. Eta baita ber, ba, sistema martarrari sarrera bat emuten urrengo bideo baten ikusiko dugun bezala, regleten bitartez, bai? Ez naz, gehiago sakonduko zelan emun sarrera regletei eta hori guztisa, ze hau dokumentua ingo egingo dut. Baina, bai da garrantzitsua jakin behar dutela kolore bakoitza zezen baki den, bai? Eta behin dakitenien hori, ba, hasiko gazena da paretak egiten. Paretak da regleta bat hartu eta paretak egitea. Luzera berdineko lerroak egitea. Ikusten duzuen moduan hasiera baten ez dotzagu esango berdin da zenbat regleta ipintzen dituzten, bai? Gero azalduko dut. Eta hau egin behar dutena da irudikatu. Guk emuten dotzagu kuadrikulak eta irudikatu egiten dabe. Honek kuadrikuletan ez dauz regleta margotuta, baina badauz beste kuadrikula batzu regletak margotuta dauzenak. Igoko dut baitxere dokumentu bezala ikusteko diferentzia zein dan, bai? Orduan, hemen itzen dabe irudikatu eta gero gainean ipiniko dugu zenbakia. Ze zenbaki den, bai, regleta hori. Ta gero izango zen hizkuntza matematikoara pasatzea. Hau da, 6 zenbakia, ordan hemen ipiniko ginoen, bat, gehi bat, gehi bat, gehi bat, gehi bat, gehi bat, holan, berdin 6. Iru, a ber, iru gehi iru ipiniko gendun, urrengokuen. Iru gehi iru, berdin 6. Urrengokuen ipiniko gendun. Bi gehi bi gehi bi, berdin 6. Bai, hori izango litzateke, bai, hizkuntza matematikoara pasatzea. Orduan, hor gabiz, batuketak egiten ere, zezuk gero erakusten dotasunean regletekin batuketak egiten, trenak egin behar ditugu. Hau da, iru, gehi bi, zema da? Ba, topatu behar dutena da, ekibalentea dan regleta. Horia, dala bosta. Bai, horrela egiten dugu, regletekin batuketak. Junta hoen biaguz, trenak egin behar duguz, bai? Baina deskonposaketa egiten gauzenean, ere egiten gabiz batuketak. Ordan bi modutara azaldu aldotzago, bai? Gero, esan dudana, gero ingo duguna da, bakarrik esango dutzago paretak egiteko bi regletekin bakarrik. Eta holan deskonposaketak eta zenbakien osagarriak ikusten joango garaz. Bosta, egin aldugu, ba,
Horrela, ezta? Hiru gehi bi edo lau gehi bat. Eta gero propietate komutatiboa, ze beraiek ez dira konturatzen eta gero hemen gorria ipintzen dute eta berdea eta larroxa eta bai, ordena aldatzen dabe. Bai? Ordan, bueno, hori gero margotu, hizkuntza matematikora pasau eta pixka aztertu berakin. A ber, baina zuk hemen ez dozu ipini berdina? Hau da, hizkuntza matematikoan ez dozu ipini hiru, bi gehi hiru eta hemen, ui, barkatu, hau alrebez ipiniko dut. Hiru gehi bi eta da berdina, bai, ba, orduan ingo duguna da, lerro bat ipintzen dugu bakarrek, ez deko guzbiak ipini behar, adibidez, bai? Bueno, ba, hau izango litzake, sarrera ematea, apur bat, estimazioaren bitartez eta baita ere regleten bitartez batuketari.